Egunon. Egunon, eta mila esker. Bakarrematek sorpresa zarteko zuen. Nola hautagaia bai, zerrenda isten joateko ardura daukazulako Arnaldo Otegi eta Manuel Díaz de Rábago epaile oiarekin batera, beste ikuspegi batetik ikusten da zerrenda hortik? Beste ikuspegi batetik ikusten da, baina nik uste dut zuko ondo ulertuko ditazula. Zuk momentu honetan adibidez, saio honen, aurpegia edo gorpuzten duzu ezta, baina saio bateko aurkezleak, zuzendariak beti dauka atzean ekipo zabal bat, bai redakzioan, bai artistatzen, bai kameran atzean, eta batzuk eta besteak nolabait kategori osatzen dugu, eta ezinbesteko nuke esango, baino beharrezko gera taldean egiten dugun lan baterako. Eta zu egon zara aurpegia ematen ez, baina kalean lan egiten, ezta? Eta beharrezkoa izan da zure lana ere. Nik horrela kontzebitzen dut, uste dut danak garela garrantzitsuak, danak egiten dugula gure ekarpena, nik momentu honetan legebiltzarrean izan dudan esperientziatik eta Gipuzkoan dudan esperientziatik, eta egia esan niretzako oso obre handia da une honetan, zerrenda horretan laguntzaile eta bultzatzaile izatea. Ezkenekulako lantalde hori eskerre hori gabe zer egingo. Kanpaina berala ere, beste ikuspegi batetik ikusten da, zertxoa itela saiako modu aktiboan parte hartzen ikusi zaitugu, ez zarelako etxean egon, baina... Bai, egia esan Gipuzkoako batzar nagusiek ez dute bere lana, eta orduan gertatzen zaidana da, bai batzar nagusietako lana eta ondoren kanpainako ere egin behar dudala, ez da, beraz, lanez ondo hornitutako egunak izaten ari dira. Edozein kasutan, bai, aurreko kanpainatan duela 4 urte ni izan itzen lehendakari gaia, eta aurreko udal eta foru hauteskundeetan ni izan itzen Gipuzkoako hautagaia, ez da. Eta zalantzarik gabe, presio gehiago somatzen da ez, eta orain lasaiago eta elkarrizketa gutxiago eta debate gutxiagorekin, herri zerri eta komunitatearekin eta herritarrekin egonaz egia esan, askoz ere lasaiago egiten den zerbait da, eta oso gustora egiten dudan zerbait da gainera. Gaurko egun ez da salbuespena izan, kanpainako mezuak entzun berri ditugu, eta ikusi dugu Euskal Herria Bilduk erdigunean jarritzen duela arrazoi desberdinengatik. Zergatik uste duzu aurpegiratzen dizkiotela hainbat kontu gainontzeko alderdiek EH Bilduri? Ez dakizei konturi buruz ari zeran, baina nik uste dut Euskal Herria Bilduk demostratu duena dela azkeneko urteetan, batetik egiten duela, esaten duena, eta esaten duela egiten duena, eta hori oso garrantzitsua da, politika nondik egiten duzun, eta non kokatzen zeran politika egiteko, nire ustez oso garrantzitsua da. Bestalde batetik, ikusten dugu badirela hainbat eta hainbat gauza gaur egun herritarrak arduratuta dauzkanak, ez? Izan daiteke osakidetza, izan daiteke etxebizitza, izan daitezke zaintzak, eta bai batzutan bestean politika industrialan Euskal Herria Bilduk hauteskunde kanpaina baino lehenagotik, eta bada urte batzuk ere proposamen jakin batzuk jarri ditu mahai gainean egoera hori erantzuteko, eta horrek guztiak uste dut herritarren gandik eta herritarren aldetik sortzen dutela Euskal Herria Bildurekiko konfiantza bat, eta ikusten duela prest gaudela hemendik aurrera herri honek jorratu beharreko erronkak jorratzeko. Are gehiago guk planteatzen dugun gobernatzeko modua denean gobernantza kooperatibo bat elkarguneak aurkituz, ariketa hori ere egin dugu beste alderdiekin ze elkargune dauzkagun eta nola lan egin genezaken elkarrekin, iruditzen zaigulako momentu honetan herri honek dituen erronkak, erronka handiak direla kasu askotan, eta segurazki alderdi bakar batek ez dituela errezeta guztiak izango eta soluzio guztiak izango, eta elkarlanak eramango gaituela erantzun oparoagoetara. Oraintxe inteligentzia artifiziala zizketan ari zinaten, ezta? Eta pentsa inteligentzia artifizialak gaur egunetik egunera zer gauza jartzen dizkigun mahai gainean, batzutan imaginatu ere egin ezin ditugunak, ezta? Eta horrek ze erantzun beharko ditu, izan beharko dutenak, ez dakit, etikoki ezingo dute izan neutroak edo neutralak, ezta? Eta nik uste horren demokratizazioa eta horren arnistasuna garrantzitsua izango dela, baino batez ere esaten dut, imaginatu ere ezin ditugun gauz horien aurrean guzien elkarlana beharrezkoa izango dela beste hainbat gaietan bezala. Enizun ezer konkretuare buruz galdetzeko hainbat kontu izan direlako, besteak beste EH Bilduri aurpegiratu diotelako EAJarekin aliantza saiakera bat egon izana, edo alderdi sozialistaren kasuan Pello Txandianok zerkatean egindako adierazpenak. Lehenbailean aitortu beharko lukela eta talde terrorista izan zela, hori aurpegiratu diote eta kanpainako erdigunean berriz kokatu da, naiz eta debat
debate erabakigarri horretan etzen gai nagusietako bat izan. Eusko Alderdi Jeltzalearekin egin beharreko aliantzei buruz, guk zalantzarik ez daukagu Euskal Alderdi Jeltzalea herri honetako alderdi indartsu bat izango dela, eta guk uste duguna da, adibidez ezin dela errepikatu horreko hauteskundeetan Gipuzkoan gertatu zena, ezta? Gipuzkoan Euskal Herria Bilduk irabazi zituen hauteskundeak, aldea handiz irabazi genituen hauteskundeak, eta, bueno, gero herritarrek babestu ez zituzten zahartuak geratu diren paktu batzuk Partido Popularrarekin batera aurrera ateratzeak kanpora uzten du matematikoki agian zilegia izango den kontu bat, baina politikoki esanguratsua dena. Eta parentesi txiki bat, Pello Otxandianok horri buruz esaten zuen, Gipuzkoan inertziaz jarduntzuela EAJak eta Alderdi Sozialistak PPren babesa lortuaz, baina aprilaren 21-etik aurrera gertatu zirekenari buruz, etzunen, gaur goizen berrian irakurtzen duen, etzula egintzat ematen PSE eta EAJ berriz elkarrekin arituko direnik? Bueno, ikusi egin beharko da, lehenengo herritarrek hitz egin beharko dute, eta ikusi egin beharko dugu ze nolako emaitzak lortzen dituen. Galdera egiten zilako ja ziurtzat ematen zuen. Alderdi bakoitzak hori ikusteko dago. Edozein kasutan esaten ari nahitzen arira niri akatsa iruditzen zait Partido Popularrarekin, Voxekin batera ari den Partido Popularrarekin aliantzak egitea herri honen gehiengo bat, ez gehiengo osoa, baina gehiengo bat bazter utzita. Eta iruditzen zait badirela politikak hain zuzen ere elkargune horiek aurkitu ditugulako Eusko Alderdi Jeltzalearekin egin genitzakenak, Alderdi Sozialistarekin eta ezkerreko beste alderdi batzukin. Bide batez esan da, orain arte egin ditugun bezala, ez daukat azteko adibidez, oinarri eta printzipioen akordioa Eusko Alderdi Jeltzalearekin egin genuela. Edo hezkuntza akordioan Eusko Alderdi Jeltzalea eta beste alderdi batzuekin batera egon ginela. Beste aipatu didazun gaiaren inguruan eta elkar bizitzaren inguruan, ezta? Nik elkar bizitzaren inguruan esango nukeena da, begira, oso serio badala. Gogoratzen dut Euskal Herria Bildura etorri eta atrilera nitzen, legebiltzarrean atrilera atera nitzen lehenengo aldian horixe bera esan nuela, ez? Iruditzen zitzaidala etzela elkarri aurka botatzeko gai bat baizik eta eraikitzeko gai bat. Nik uste dut zubiak eraiki behar direla, baina zubiak eraikitzearekin batera bakoitzak ezin duela zubiaren alde batean geratu, eta zubi hori trantsietatu egin behar dela, eta transizio eta bide horretan topatzen garenean aurrera urratsak eman behar ditugula. Biktimak zentroan edukita, eta bide batez gogoratuta biktima askok, ez denek, baina biktima askok bide hori ere egin dutela eta bide hori ere erakutsi digutela. Eta uste dut hauteskunde kanpainak askotan erabiltzen direla gaiak elkarren kontra botatzeko. Eta bada, elkar bizitza hain zuzen ere ez elkarri botatzeko gai bat baizik eta elkarrekin ere ikitzeko. Baina Otxandianok eta talde terrorista gisa ez onartzeak hainbat biktima elkarteren kritikak ere eragin ditu. Hainbat biktima elkarteren kritikak eragin ditu, beste batzuk agian beste iritzi bat dute, beste biktima batzuk gaur egun diote orain ere ez dela beraien biktima izaera rekonozitzen, beste biktima batzuk nahiko lukete torturatuak izan direlako beraiei ere egin zaien mina aitortzea. Nik uste dut biktima guzien mina aitortu behar dela, baina batez ere egin behar dena hori dela, ezta? Eraiki, konstruitu, bide horretan topatu, eta bide horretan biktimak erdian jarrita eta biktimak erabili gabe herri honetako elkarbizitza sortu, bersortu eta eraiki elkarri zer aurpegiratu gabe. Lehen esandakoari tiraka, ezakite inkesta izan baterainoko importantzia emango diezun, baina egia da eta ia ziurtzat ematen da, astelehendik aurrera Eusko Legebiltzarraren argazkia oso abertzale zabala izango dela argazki hori. Horrek balioko durenik pendiente dagoen autogobernuaren ponentziari esate baterako bingoz azelera gailua zapaltzeko. Hori pendiente dagoelako ez eta konpromisok bi aldetik iritsi dira, baina elkargunerik horrezta izan? Elkargune izugarria daukagu. Oinarri eta printzipio batzuk onartuak dauzkagu Euskal Herria Jeltzaleak, Euskal Herria Bilduk eta zati batean alor... Onartu zirenetik demora pixka bat ere. Demora pixka bat pasada, baina gai funtsezko askotan adostasuna handia dago, eta seguru asko, aipatu ditugun gai batzuk barne bildu beharko ditugulako, ezta? Baina duela 8 urte egindako lan bata eta uste dut oso oinarri ona dela. Eta oinarri horretan, aipatzen da herri hau nazio bat dela, nazio bat denean erabakitzeko eskubidea daukala, botere funts ahalik eta handiena izan behar dugula, aldebitako harremana
Espainiako estatuarekin, eta berme batzuk hain zuzen ere izan ez dadin Espainiako auzitegi konstituzionala behin eta berriro Gernikako estatutuarekin egin duen bezala gure eskumenak murriztuko dituena. Beraz, uste dut oinarri handi bat badagoela. Eta bai, uste dut inkestak eta sondoiek esango dutena, eta izaten dira momentuko argazkia. Eta momentuko argazki horiek gainera nork egiten dituen izaten dira botoak batera edo bestera egiteko. Ez gaitezen engaina, ezta? Edo zein kasutan Euskal Herria Bilduk ikusten duena azken hauteskunde guzietan gorrantzko joera bat izan duela, eta oraingoan ere horrela izango dela. Eta batez ere ikusten duguna da egin ditzagun akordioak herri honentzat. Nik uste dut herri honek soberania gehiago behar duelako aurrez aurre ditugun erronken inguruan erabaki ahal izateko. Guk erabaki behar dugulako zer egingo dugun inteligentzia artifizialarekin edo zer egingo dugun hainbat eta hainbat gairekin, ez? Oraindik ere badira Gernikako estatutuak duela 40 piko urte onartu eta oraindik gure esku ez dauden hainbat gai garrantzitsuak direnak, seguridade soziala eta beste hainbat bezala, eta iruditzen zait badala garaia salto bat ematekoa. Erabaki beharko dana da, ze egun hauetan ere eztabaidatan eta elkarrizketetan entzun dut esanaz beste akordio bat ere bazion Alderdi Sozialista, Elkarrekin Podemos eta Eusko Alderdi Jeltzalearen artekoa. Erabaki beharko da Alderdi Sozialistak ezartzen duen betoa onartzen den edo ez den onartzen. Eta datorren legebiltzarrean... Nork onartuko du beto hori, Iriarte Andrea? Onartzekotan onartu beharko Euskal Herria Bilduk ez. Guk ez dugu onartuko herri hau nazio bat balin bada, ez edukitzea erabakitzeko eskubidea eta erabakitzeko eskubide hori egikaritzeko bide adostuak, bide hitzeginak jartzean. Ez daitekena da esan hori ez egin daitekela egin, konstituzioak ez duela uzten, konstituzioak daude behar balin bada aldatzeko, baino dozein kasutan gure herriali galdetzeko, eta guk herri bezala, eta hau ere oso garrantzitsua iruditzen zait, uste dut herri bezala erabaki behar dugula zer nahi dugun herri honentzat, edo herri honen zati honentzat, zehazki esan da, hori herri bezala Madrilen aurkezteko. Eta uste dut badugula oinarri nahiko landu bat abiatzeko eta bere alakoan gai horri ekiteko. Ez daukok denbora gehiagi, baina egia da, zu bezain ondo gutxik ezagutzen dutela Mugo Gasteizko ganberaren barruan gertatzen dela. Zein hiru lehentasun nagusi definituko zenituzke etorkizunean Eusko Jaurlaritza zuzentzeko ardura izango balu Euskal Herria Bilduk? Bueno, nik uste dut, erantzun behar zaiela momentu honetan herritarrek dituzten gai nagusiei, eta badira gai batzuk herritarrek beraiek aipatzen dituztenak, ez da, izan daiteke, osakidetza, etxebizitza, arazo bat da. Nik uste zaintzen inguruan urratsa handiak eman beharko genituzkeela, eta zaintza zerbitzu publiko baterantz bide bat egin beharko gendukela, transizio bat egin beharko gendukela, hirugarren sektorearekin, eta harreman publiko-pribatuak baztertu gabe, baina jendeak jakin dezan osakidetzan dakien bezala zaindua izan behar duenean bere bizitzaren edozein momentutan nora jo. Uste dut politika industrial bat martxan jarri behar dela, eta apropos esaten dut hori iruditzen zaidelako azken urtetan, ez dela politika industrial bat berariaz horrela deitu daitekeena martxan egon, ez da? Uste dut badirela gai zentral batzuk bere alakoan martxan jarri behar direnak. Bi ikuspegikin jakinda gauzak ezin direla egun batetik bestera konpondu. Eta beharko degula argi laburra gauza batzuri erantzun azkarra emateko, baina gero argi luzeago bat herri honek datozen urteotan estrategikoki ze behar dituen ikusteko. Eta beste gauza bat niretzako oso garrantzitsua dana, da bainik Gipuzkoan hauteskundeak irabazi nituenean, eta baita Pellok orain ere behin eta berriz aipatzen duena, ezta? Eta da gobernantza kooperatibo bat, lehen esan dizudanaren aritik, iruditzen zaidelako badauzkagun erronka asko, krisi klimatikoaren erronka, hezkuntzaren erronka, beste hainbat erronka, ez direla etorriko elkarlanetik etortzen ez balin badira. Eta gainera elkarlanetik etorriz bakarrik izango dutela askoz ere eragin handiagoa herritar guztiengan eta askoz ere hobeto jasoak izango direla zentzu horretan. 40 segundo pasatxo, herritarrei Iriarte Andrea mezua botatzeko. Bueno, datorren hilaren hogeita batean, igandean aldaketa egiteko aukera bat duzue, eta aldaketa hori izango da batez ere momentu honetan zuak kezkatzen zaituzten gai horien erantzunak emateko. Eta Euskal Herria Bildu prest dago hori egin ahal izateko,
Eta Euskal Herria Bilduk ez dizue prometituko egin ezin daitekeena, baizik eta esango dizuena da jar gaitezen lanean eta luzatu ditzagun eskuak, hain zuzen ere beste batzurekin batera eta beste batzurekin elkarlanean, bai eragile sozial, politiko, kasuan kultural, hizkuntzaren ingurukoekin, behar ditugun erantzunak aurkitzeko. Nik uste dut bidea egiten hasia gaudela, gobernatzen dugun udal guzietan hori igerri egiten dela eta aldaketak izen bakarra duela momentu honetan eta hori Euskal Herria Bildu indartzea dela. Maialen Iriarte, eskerrik asko. Zuei mila esker.